kuriosua egiten zait, nola bertso hitza, gaztelaniazko berso bezala, latinezko versa oratio esapideti datorren, ezta? Eta latinez, bereizten zen beti recta oratio, hau da mintzaldi zuzena laua, eta beste alde batetik versa oratio edo mintzaldi iraulia, bihurrikatua. Zergatik, poetak hizkuntza edo hitza aldrebestu behar izaten zuelako mezua sartzeko. Orduan, polita da ikustea nola batean izan daiteken ertzatzaile eta bestean berriz, beste zentzu batean izan daitekeen askatzaile. Idazle bat gai jartzaile bilakatzen da urtero Lasarte Oriako bertso saio literarioan, eta aurten Miren Agurmea beri luzatu diote gonbidapena. Ibilbide luze eta emankorra da idazle Lekeitiarrarena. Poesia, haur eta gazte literatura, ipuingintza zein eleberria, genero ugari eta beste hainbeste sari ondu ditu urteotan. Azkena iazkoa, Espainiako poesia saria jaso zuen Nola gorde errautsak kolkoan lanagatik. Euskerazko liburu batek sari hori jasotzen duen lehen aldia izan zen. Bilboko bere etxean hartu gaitu, liburu zinguraturik. Gai jartzaile lanak egiteko gonbita luzatu dizute Lasarteko irakurle taldetik, gogotxo hartu duzu gonbidapen hori? Bai, gonbidapena heldu zitzaidan Uxue Alberdiren bitartez. Eta, batzutan, lagunarteko kontua izan da, norbera ere animatu egiten da. Ez da hirugarren aldiz egingo dute bertso jartzaile. Nik uste dut atrebidia naizela, orain dela urte batzuk Kafkaren aulkia egin genuen, orduan Uxue Alberdi, Andoni Egaña eta Peio Ramirez aritzen ziren, eta kasu hartan Kristalesko begi bat nobelatik gaiak hartuta edo egin genuen saioa. Eta gero ja urte, askoren buruan, pasadan urtean, Anela Bakak koordinatuta Lekeition egin genuen saio literarioa, bertso saio literarioa, eta kasu hartan, Lekeitiorekin aldez edo moldez zerikusia daukaten idazleen esaldiak hartuta mamitu genuen saioa. Oraingoan, Lasartekoa beste hildo batetik. Bai, ekarriko ditugu platerera bertako idazleak, gaur egunekoak, gainera oso labekada ona eman zuen Lasarte hori herriak 70ko hamarkadan, ze ordukoa ditugu Isia Rosas, Idoia Garcés, Arkaizkano, Iñaki Petxarroman, adibidez, eta gero gazteagoen artean, Aintzanu Sandizaga, ez da? Orduan, horien pasartetxo batzuk edo eurak aitzakiatzat hartuta, zeo zer proposatuko diet, baina gero, beste multzo batean edo beste bloke batean kaso egin nahi izan diot herriaren ondareari. Orduan, arkitektura, edo simbologia, edo toponimia, edo artea, halako alor batzuk hartu eta ipiniko ditugu ez dutasunean. 1916ko udan, Lasarteko hipodromoa zabaldu zen. Ez dakit, toki bera ote den Boris Atxagov, narratzaileak apaitzen duen Lasartebitx. Lasartebitx izeneko herri horretara zaldiz beteriko tren dotorea iristen omen zen eta haiekin batera jokeiak. Baina behin, asto bat etorri zen, Maurizio, eta gauzak aldatu egin ziren. Maialen, zu Maurizio astoa zara, egunez lan piloa egiten duzu, hipodromoan, burlak ere jasaten dituzu, eta gauean teleskopio hartu eta izarrei begira egoten zara pozarren. Eta zu Uxue, lasterketa zaldila zara, eta urrezko kopa irabaztearekin tematuta zaude. Ni zuen kakak biltzen hainbeste miseri, zu esnea paetan zabiltza igeri. Haundi ustea badezula iruditzen neri, kostelaziotan etzera geri.
Gure astoak dauka mingaina zorrotza, belarriak luzeak ta muturra motza. Nere kaka aipatu baina enaiz lotxa, tedik egiten baitu urrezko gorotza. Baurrezko horrek ez du hainbeste balio, ez da izaten mila erreklamazio. Ni goizetik arratxor lanean dedio, deneko jueiten dute aupa Maurizio. Baina nik nahiago det dominen diztira, ara bideratzen det giarren desira. Zuk ze egiten dezu zerura begira, esne bideko behiak ikusten aldira. Izarretan handaukat nik gustoko filma, handan ere ametsa, haindan ere klima. Zu misteriosa zera bai inor baldima, zeinek pasatzen dizu apatxetan lima. Urrezko horrazia ta armarioa, mediokritatea detnik arerioa. Maurizio gizajoa asto serioa, sudur puntan jarrita azenarioa. Fuertea ta sekoa nere ostikoa, eta zurea berriz keinu estikoa. Leku berean gaude hau pronostikoa, nizu bitarra naiztazu donostikoa. Eta nola prestatu duzu saioa, laguntza eskatu duzu, gustora aritu zara, hartu duzu tartea gaietan pentsatzeko, esan duzu dokumentatu zarela? Dokumentatu naiz interneten bidez, bilatuta herriari, Lasarte horiaren historiari, biztanleriari buruzko datu batzuk, gehiegi sakondu barik, baina neu jakiteko, ezta? Kontuan izateko modukoa da, landa herria izatetik, gero 19. mendearen erdietatik aurrera, jasan zuen industrializazio prozesua, ezta? Hor sartzen da Brunet enpresa, gero etorriko da hipodromoa, idazleen lanetara jo dut, aukeratzeko esanguratzua iristen diodan zerbait, amu gisa, ezta? Adibidez, aipatu ditut gaur eguneko idazleak, esan ditut, ezta? Gazteak, baina oso datu polita iruditzen zait historikoki jakitea Gerra Zibilaren garaian Lasartoriako komentuan, Brigiden komentuan, komentu barrokoa, hori ere aipatuko dugu, komentu horretan eskutatuta egon zen 4 urtez Manuel Lekuona. Manuel Lekuona bere bi anaia abertzaleak izatarren fusilatu egin zituztelako frankistek. Orduan bera han egon zen 4 urtetan eta hori ere aipatuko dugu, eta Manuel Lekuona pasoko biztanlea izan zenez Lasarten, haren bertzotxo bat ere ekarriko dut, gero beraiek euren bertsoa botatzeko. Nahiko nuke saioa izatea, beraien esku dago, eura dira protagonista, ni hor sakrestana bat naz, ezta? Baina, behintzat saio entretenigarria izateaz aparte, izatea kutsu, didaktikoa edo, ez dakit nola esan. Eskutalekua izan zuen gerran, Manuel Lekuonak, 4 urte terdiz, nazionalek bere bi anaia fusilatu eta gero.
Manuel Lekona hizkuntzalaria, idazlea, ikerlaria eta gazte denporan antzerkia ere idatzitxakua. 100 dukat obrakoak dira lerro hauek. Lili txuriak, krabelin gorriak, denak gaur zaizkit neri utza bezala iduri. Lorea zer den, astu zuten nire begiak. Lorea oso simbolo erabilia da munduko literaturan, bai ahoskuan, bai idatzian. Zer da zuretzat lorea? Zein da zure lorea? Batzutan lorontzi baten, bada nahikoa istripu, mimoz zaindu behar dira, la rosa naiz izpiliku. Nere etxera begira, ni askotan naiz aritu. Ta terrazan surfiniak, tiestotan ezin kabitu. Gure etxetan loretan, bada nahikoa aditu. Nik aita det lora zaina, baina amak zaintzen ditu. Nik aita det lora zaina, baina amak zaintzen ditu. Eta zuri, Miren Agur, ze bertxokera gustatzen zaizu, ze bertxokerak ukitzen zaitu? Bueno, bertxokerak ukitzen hau printzipioz teknikak berak. Ez da, niretzate, txundigarria da, bertsoa eraikitzeko atzetik hasi behar horrek. Atzetik hasi behar hori. Hori da niretzat, hori, txundigarria, zen ni neuk zerbait idazten dudanean, ipuin bat idazten dudanean, ni neuk ere ez dakit nola amaituko dudan, ez da? Orduan, ariketa mental hori, Sari asko irabazitakoa zara, eta azkeneko sari esanguratsuena irabazi duzuna, Espainiako poesia saria izan da, nola gorde Errautsakolkoan liburuarekin. Eta zer suposatu duzuretza sari horrek? Bueno, sariak posa, arrotasuna eta eskerrona piztu dizkit, ez da? Ez maila pertsonalean bakarrik, ez da? Sariak, claro, hemendik kanpo jente askok esan dut. Hau emakumea honor da. Hori kazetariek eta literaturkritikariek ere esan diateta. Non egon zara hain arte ba? Ni nire komunidadearentzat idazten, ni neure hizkuntzan idazten nire herriarentzat, nire herriarekin daukat konpromisoa eta nire garaiarekin daukat konpromisoa, ezta? Orduan, bai du sariak ekarri du halako proiekzio bat kanpo aldean, zirkulo poetikoetan eta batez ere, eta oso esanguratsua da, batez ere Katalunian eta Galizian, ezagutzen zuten nire lana eta baita beste euskal poeta batzuenak ere. Normalean, idazterakoan, ondo aipatuz moduan bulkada bat sentitzen dugu. Izan daiteke bulkada fisikoa, bulkada morala, intelektuala, espirituala, baina bulkada horrek mailan jarri eta forma ematera behartzen zaitu. Eta formara esperimentazioaren bitartez iristen gara. Askotan ez dut jakiten idaztera noena poema bat den, ala errelatoa izango den. Egia da, eragina izaten du momentu horretan eskua artean proiekturen bat baldin badaukat, hau da, novela bat idazten ari nahi, ipuin bilduma bat taxutu nahi dut, kasu horretan, alinduko naz bulkada horri, genero, komila artean, genero horretara egokitzeko modua, ez da, forma ematen. Eta jartzaile lanetan berdina gertatu zaizu agian gaia zenuen, baina etzenekin ondo ze ariketa edo ze euskarritan jarri? Nahiko argi ikusten nuen, ofizioka izan behar zuen edo bakarka izan behar zuen, baina batzuetan falta zitzaidan ariketa proposatzeko zehaztasuna.
Eta horretan lagun izan dut Miren Amuriza, Mireni eskatu nion laguntzeko, eta, bueno, gaiak bazeuden, baina gaiak nola aurkeztu, eta kasuren batean baita ere bertsosaioaren pixua edo, edukialdetik pixua edo ez deskonpentsatzeko ere, ariketaren bat edo gairen bat tokiz aldatzea ere proposatu zidan. Kontatuko diguzu gairen bat, hola, gogoan daukazuna edo? Bueno, lehenengoa, burura etorri zaidan lehenengoa, ni oso artezalean naiz. Eta inoiz joan izan naizenean Lasarte horiara, hango irakurle taldearekin egotera, beti presaka, beti ilunetan joan, neguan, ilunetan irteteko, eta beti ikusten nuen Brigiden komentua. Bueno, nik ikusten nuen edifizio barroko zoragarri bat, aurrealdean jardina zeukana, eta baina zer zen ere ez nekien, eta behin galdetu nien, hori da Brigiden komentua. Eta, klaro, horretaz irakurri dut zertxo bait, eta jakin dut, 17. mendean eraikitakoa dela, eta orduan nik fantaseatu egin dut. Badakit, 1617an, okerrezpanago orain igual esango dizut txarto, ez da, baina udan inauguratu zuten eta herrian sekulako jaiak ospatu ziren, bai? Orduan, ariketa bat da, hauxe, Ane eta Maialen dira herriko jauntxo baten alabak. Eta biak sartu dituzte komentuan, bai? Bata gogoz kontra eta bestea pozik. Poesiak badu eta zure poesiak ere bai kopletatik eta batzutan bertsogintzatik ere estrukturari dagokienez, soinuari dagokienez, ahotsari dagokienez, baditu ezaugarriak. Zure poesiak zenbat edaten du baliabide horietatik, eta gero estrukturak, soinuak eta zenbat ematen dio poesiari eta zenbat kentzen dio. Tradizio baten seme-alaba gara, horretan ez dago dudarik. Eta gure tradizio nagusiak bi dira. Bata, kultura greko-latindarra, mendebalekoa, eta bestea, horren barruan, euskal tradizioa. Ahozko usadioan eta baita usadio idatzian. Orduan, txikia garenetik, esango nuke amaren sabelean gaudenetik edo, hitzaren unibertsoarekin daukagun lehen harremana, bai, poesiaren bidez da. Zehazka kantak, edo jolaskantak, edo aukorapiloak, edo igarkizuna direla eta. Hasten goazen einean, bai, eskolan ere jasotzen dugu, herri tradizioa, bai, baina gure sasoian asko jasotzen genuen Elizaren bitartez baitere. Eliz ekitaldiak izan ziren guretzat, ikasbide, tresna bat, eta han bai irakurgaiak eta bai otoitzak eta bai kantuak bertso moldetakoak izaten ziren. Baina ez ditudanez, teknikoki kontrolatzen, orduan, nire erara harrapatzen ditut batzuetan oso modu heterodoxoan eta adibidez, errimadun zerbait etortzen bazait, errima erabiliko dut humorera jotzeko edo mezu bati solemnitateak entzeko, hau da, pizkat alderdi ludikoa edo alderdi jokosoa edo ateratzeko. Baina, aitortzen dut, hori egiten dut, ez dudalako teknika kontrolatzen. Baina hor daukat zerbait, hor daukat musika bat, betidanik, etorri zaidana jaio nintzenetik, bai? Miren agurrekin du bere misioa. Eta guk josi dugu gero fikzioa. Bere Wikipediak ze estensioa. Gurez jakintasuna eta erudizioa. Eta ez dakit ziur nastu garen munduz.
Bertan egon gara gaur zenbait segunduz. Aizu ez da ainerreza bapatean landuz. Nik baino gehiago dakila sarteri buru. Dena harakatu du zentroa baztarra. Ta ibai barreneko arrainen batzarra. Ta Brigidatarrena ere txarra. Hortako lekitxotik etorri beharra. Idazle batzuk ere pasadira jada. Eta sortu dituzte nahikoa algara. Ja bidean jarriak Nobel saritara. Miren agurreldu da Espainiortara. Eta tokatuko da txaloka astea. Premio nazional baita haze kontrastea. Naizta bere letra den mugetan askea. Ta berak bezain ondo zail adieraztea. Gaiak jartzen ere da sari nazionala. Gama behintzat gaur zeukan bai zabal-zabala. Hori ara ekarri digunez kresala. Etzekina ere gindu jakinda bezala. Zure lanetako batzuk zuk zeuk itzuli dituzu, erderara. Zer du erreztasunetik edo gozagarritik, eta ze zailtasun? Betidanik itzuli ditute nire testuak, orain dela hasi nintzenetik, Ze gaur egun badaude beste baliabide batzuk, badaude laguntza batzuk ere, kasu batzuetan, baina orduan lan egin behar zen pixka bat a fondo perdido. Osea, nik egin dut nire lan euskeraz, orain denbora bat emango dut, gaztelaniaz jartzen, baten batek onartu eta argitaratzen badu gaztelaniaz. Orduan, ni horretan ohituta nago, eta urte asko direnez, hasi nintzenetik konturatu naiz, asko malgutu dudala nire jarduna, nire lan egiteko era. Hasieran zalantza asko izaten nituen, ia zenbateraino urrundu ahal nintzen jatorrizkotik. Iruditzen zitzaidan, hor buruan sartuta daukagun binomi hori, traduktore-traditore, pekatu modukoa zela. Baina denporarekin eta egin ala konturatu naiz, traduktoreak, itzultzaileak ezin duela izan traditore, ezin diola testuari traiziorik egin, testua filosofia bada, edo testua historia bada, edo jakintza arlo batekoa bada. Baina testua literarioa denean, literaturen esparruan sartzen garenean, traduktoreak izan behar du, beste bati entzunion moduan, izan behar du seduktore. Eta traizioa egin behar badio testuari, batez ere berea bada, egin diezaioke lasai asko. Ze edozein testu dauko harrapezina den zerbait. Inoiz izan pentsatu dut ezta, gazteagoa banintz, igual bertzotan ere, hasteko moduan, klaro, gaur egun... Inoiz ez da berandu, Bai, hori esaten dute denek, bai, baina saso batean, bai, ikastolan, Kirikino ikastolan andereño izan nintzenean, neu izaten nintzen ikastolatik lopategik ematen zituen ikastaroetara joaten zen gero ikastolan aplikatzeko, hor sasoi batean ibili nintzen, Gaur egun hainbeste aldatu da bertsolaritzaren panorama, ze orain gai sozial asko dago, munduan errotutako bertsolaritza da, ez da? Oholtzetan entzuten dana, eta gazteagoan nintzenen iruditzen zitzaidan, klaro, gizartabe bestelakoa zan, eta ez ninduan horren beste holan eragiten. Orain gehiago konektatzen dut. Emakumea kantuan entzutea inoiz ikusten dudanean, benetan, eure barruan sentitzen dut alako erreberentzia sentiera bat. Zer dut, hori da, Andre Galanta,
egoten eta esaten dakizena. Bai, unkitu bezala egiten naz.